Kaixo kazetaguneko adiskideak. Zer moduz, eneko nauzue eta nire lankideekin batera kazetaguneko lantaldearen parte naiz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinekin gatoz zuengana zuzenean gure YouTubeko kanaletik. Gogoratu, zeuen etxetatik hurbil kazetaguneak dauzkazuela eta edozein momentutan bertara joan zaitezketela edozein galdera egitea. Gogoratu bebai, zuzenean ikus gaitzakezuela eta gogoratu orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kazetaguneatik kanalean eskuragai dauzkazuela. Eskerrik asko kazetaguneko langileok osotzen dugun lan talde guztiaren izenean eta minutu entretenigarriak izan ditzazuela espera dut. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokionez. Beraz, hala ere gogoratu hor daukazuela gure YouTubeko kazetaguneatik kanala. Beraz, sartu zaitezte eta gustoko dut emaiozue. Gaurko gaia, zein da gaurko gaia? Zure kontu eta gailuen biltegiratze memoria kudeatu. Hau da, zeuen tablet eta smartphone zein mugikorretatik lekua askatzea. Izan ere gogoratu, geure mugikorrek limitea daukatela, hau da, giga kopurua daukatela, eta hori bete eta gero akabo. Beraz, gaurkoan gure artean zure kontu eta gailuen biltegiratze memoria kudeatu. Horretarako nik olako truko eta gauza batzuk emango dizkizuet. Zeuen etxetan bakarrik egin dezazuen. Hala ere, hasi baino lehen eta pizkat izotza apurtzeko gogoratu zeuek mugikorra egunez egun gero eta gehiago erabiltzen duzuela. Mezuak, WhatsAppak, aplikazioak eta gauza da, egunak igaro ahala geure telefonoaren memoria betetzen joaten dela. Eta askotan nire telefonoak lekurik ez daukala. Beraz, kaso horietan zer egin behar du olako garbiketa eta azken finean espazioa askatzea. Beraz, gauza horiek nahi eta nahi ez egin behar dituzue zeuen mugikor eta gailuen osasuna indartsu egon dadin. Hala ere, hasi baino lehen nik datu batzuk emango dizkizuet, olako estadistika batzuk. Hor duzue lehenengo estadistika. Bataz beste, erabiltzaile batek, hau da, nik adibidez, egunean, 150 aldiz ikuskatzen du mugikorra. Hau da, imaginatu, 150 alditan telefonoa begiratzen dugu. 150 hain zuzen ere. Egunean, 4,8 orduko erabilera ematen diogu geure mugikorrari. Hau da, egunak 24 ordu ditu. Mugikorra askotan estadistikek diote 4,8 ordutan erabiltzen dugula. Horrez gain, aplikazioak instalatzen badituzue, begira, 2024 urtean, 250.000 milioi deskarga aplikazio egin genituen eta horrek zeuen gailuen memoria bete egiten du. Eta horrez gain, 2.650.000 milioi mezu elektroniko bidali genituen eta horrez gain, minutu baten, 38 milioi WhatsApp baino gehiago bidaltzen ditugu. Horrek zen nahi du, geuren mugikorren memoria pizkanaka betetzen joaten dela. Eta izan ere gogoratu, memoria motak desberdinak dauzkazuela zeuen mugikorretan. Alde batetik barruko memoria, hau da, gigabyte kopurua.
64, 128, 256, RAM memoria ere bete egiten da, izan ere, instalatzen ditugun aplikazioak nora doaz, RAM memoria horretara, aldi baterako memoria. Eta gogoratu askotan ere, olako micro SD txartelak erosten ditugula, geure mugikorretan sartzeko, izan ere, argazki edo bideo gehiago izan ahal izateko, hau da, kanpo memoria. Beraz, gogoratu memoria desberdinak ditugula. Hala ere, honi buruz, gure YouTubeko kanalean ere badeko zue zuzeneko gure hitzaldia. Hau da, mugikorren memorien inguruko hitzaldia zuzen ere. Ointxe bertan, zeuen mugikorren memoria ikuskatu nahi baduzue, Android sistema eragilea erabiltzen baduzue, sartu zaitezte ezarpenen barrean, ajustes dalakoak, eta bertan badeko zue biltegiratzea. Azken finean gogoratu. Ajustes edo ezarpenen barruan almacenamiento eta biltegiratzea. Eta bertan ikusiko duzue zeuen mugikorren memoria zelan daukazuen. Hor adibidez nik olako pantaila bat jarri dizuet, zeuen mugikorretan aurkituko duzuena ikuskatzeko edo olako antxerako. Hala ere gogoratu, zalantzarik izan ezkero, zatozte zeuen kazetagune hurbilenera. Hori da, eta gogoratu bebai askotan, zeuek ez duzuela memoria bakarrik betetzen. Izan ere askotan zeuen mugikorren sistemak giga asko hartzen baititu. Beraz hau ere, sistemaren memoria hori kontutan hartu beharreko gauza duzue. Eta lehen aipatu dizuedan ere, txartela, ezarpenen barruan ere txartela sartuta baduzue, zeuen txartelaren egoera zein den ikuskatzeko aukera izango duzue. Beraz, aukera anitz dauzkazue. Bai, barne memoria, RAM memoria eta kanpo memoria edo SD txartel memoria. iOS sistema eragilea erabiltzen baduzue, hau da, iPhonea erabiltzen baduzue edo iPada erabiltzen baduzue, gogoratu sartu zaitezte ezarpenen barruan, orokorrak aukera eta bertan informazioa. Bertan topatuko baituzue zeuen iPhone edo iPadaren memoriaren egoera. Beraz, azken finean, bai Android edo iOS erabili, zeuen gailuen memoria ikuskatzeko aukera izango duzue. Hor adibidez bat jarri dizuet. Hori da. Eta azkenean, RAM memoria gogoratu, aplikazio bat instalatzen duzuen bakoitzean, RAM memoriara doala. Beraz ere, gogoratu, ajustes edo ezarpenen barruan ikuskatu ezazue zeuen RAM memoria. Bere egoera ikusi ahal izateko. Azken finean RAM memoria 2, 3, 4, 6, 8, 12koa izan daiteke. Azken finean zenbakia ikusten duzuen moduan txikiagoa da. Azken finean zeuen mugikorren potentzia moduan uler daiteke RAM memoria dalakoa. Ametik aurrera zeuen mugikorren memoria biltegiratzea osasuntsu izateko aholkuak ikusiko ditugu. Hau da, azken finean 6 aholku emango dizkizuet. Normalean 6 aholkuak dira danok erabiltzen ditugunak. Hor pantailan dauzkazue, baina nik hurrengo minutuetan banan adieraziko dizkizuet. Hasteko, aplikazioak berrikusi itzazue. Hau da, normalean, bai iOS zein Android erabiltzen baduzue, aplikazioak instalatuko dituzue, bai Play Store, Google Play, edo App Store dela medio. Gogoratu noiz benka, sar zaitezte dendan edo, hau da, Google Play edo Play Storen, bertan profil
edo perfil dalako aukera topatu eta bertan zeuen aplikazioak kudeatzeko aukera emango dizue. Gauza da, Play Store, nire profila, eta bestan, imaginatu, gestionar aplikaciones. Bertan, aukera desberdinak emango dizkizue. Haude, alde batetik desinstalar dalako aukera eta bestetik desgaitu, desaktibar dalako aukera. Gogoratu, zeuek aplikazioa instalatu baduzue, desinstalatzeko aukera izango duzue. Baina askotan aplikazio hori mobilaren barruan dator, hau da, fabrikan instalatu digute. Kasu horietan ez duzue desinstalatu aukera topatuko, baizik eta desaktibatu edo desgaitu dalako aukera. Azken finean hori normalean alternatiba izaten da. Hau da, aplikazioa desinstalatu ardut, desinstalatu eta aurrera. Mobiletik kendu egingo dut, baina askotan aplikazioa fabrikan instalatu badidate eta erabiltzen ez badut zein da zeuen aukera desgaitu edo desaktibar dalakoa. Azken finean aplikazio joan zaitezte eta ikuskatu banan-banan. Hor adibidez nik, adibideak jarri dizuet. Adibidez nik imaginatu neure mugikorrean Facebooka deko dala. Baina ja, begira, Facebook nire mugikorrean ez dut nahi. Play Storeen sartu, nire profila, neure aplikazioetan sartu eta Facebooka desinstalatzeko aukera izango dut. Eta Facebooka nire mugikorretik desagertu egingo da. iOS sistema eragilea erabiltzen baduzue, errezago, zuzenean, zeuen mugikorra hartu, aplikazioa pantailan topatu, atxamarragaz sakatu, eta zuzenean, eliminar app dalako aukera sakatu, eta aurrera, aplikazioa iPhoneetik edo iPadetik desagertu egingo da zuzenean. Eguneratze automatikoak. Gogoratu, aplikazio guztiak, egunak joan ahala, eguneratu egingo direla. Eta eguneratzen diren bakoitzean, gero eta biltegi gehiago eskatuko da. Hau da, gero eta zeuen mugikorra, gero eta beteago izango duzue. Bai, eguneratze automatikoa, hau da, Play Storeen sartu zaitezte, ezarpenen barruan sartu, eta bertan eguneratze automatiko aukera topatuko duzue. Bertan, zein da zeuek sakatu bar duzuen aukera, ez eguneratu automatikoki aplikazioak. Zertarako aplikazioa eguneratu behar bada, nik egingo dut, hau da, eskuz. Hau da, ez dut automatizaziorik nahi. Izan ere askotan, erabiltzen ez dituzuen aplikazio asko eta asko bakarrik eguneratuko dira. Eta dinozu, zertarako eguneratuko dira, gero erabiliko ez baditut. Beraz, zeuek eguneratu normalean erabiltzen dituzuen aplikazioak eta hori, besterik ez. Izan ere gogoratu, aplikazio bat eguneratuta gero, mega gehiago behar dituela. Atxo 10, eguneratuta gero, 12, berriz eguneratu eta 20, 30, eta eguneratzen diren bakoitzean, mega eta mega gehiago. Eta horrek zeuen mugikorren biltegia bete egingo dau pizkanaka. Beraz, eguneratze automatikoak. Hor adibidez nik, holako eredu bat jarri dizuet, baina gogoratu, zeuen mugikorretan ez baduzue topaten, hartu ezazue geuaz itxordua eta etor zaitezte. Hor adibidez, handiago ipini dizuet eta hor argi ikusten dizuet. Ez eguneratu automatikoki aplikazioak. Hor argiago ikusiko duzue.
Garbitu katzea. Katzea, zer da katzea? Zaborra. Zaborra eta zaborra. Gauza da, katzea garbitzeko, zaborra garbitzeko, aplikazio joan bar zariela. Lehen aipatutako urratsak jarraitu eta imaginatu, nik adibidez hor pantailan Facebooka zabaldu dut, gauza da, hor badeko zue, biltegiratzea, guztira, aplikazioa, datuak, baina beko partean badeko zue, garbitu katzea, limpiar katze dalakoa. Baina noiz behinka, sartu zaitezte erabiltzen dituzuen aplikazio hoietan eta garbitu katzea. Hau da, zaborra kendu, zaborra, etxetik zaborra kalera eramaten duzuen bezala ze, hau da, zabor poltsa kontenedorera eramaten duzuenean, gauza berbera, baina aplikazio. Beraz, garbitu katzea. Gauza da hau egiteko, banan egin bar duzuela eta horrek ere denbora eramaten dauala. Hor adibidez nik eredu bat jarri dizue, hau da, ezarpenen barruan, adibidez, imaginatu, mugikor hartu, ajustes ezarpenak. Bertan topatuko duzue, normalean aplikazioak, administrador de aplicaciones. Bertan, zeuek nahi duzuen aplikazioa zabaldu eta garbitu katzea eta eginda izango duzue. Zeuen telefono mobila osasuntsuagoa egongo da. Eta gero, imaginatu zeuek, zeuen mugikorretan, 100 aplikazio dauzkazuela, begai, ajustes, administrar aplicaciones, eta hor banan, aplikazio basoazte, bertan, aplikazio bakoitzak behar duen biltegiratzea ikusiko duzue. Hor adibidez nik Facebooka jarri dizuet eta guztira 608 mega. Beraz, argi dago noizbehinka katzea garbitu behar duela. Izan ere, imaginatu, 600etik katzea garbituta gero, 100era jaitsi daitekelako. Lainoan biltegiratzea. Lainoa, gogoan duzue lainoa, baskotan informazioa mugikorrean izan beharrean lainora igotzen dugu. Beraz, gogoratu, fitxategiak, hau da, zeuek mugikorretan dauzkazuen fitxategiak lainoan sartu ditzakezuez. Laino asko dauzkazue, OneDrive, Google Drive, Dropbox, iCloud, azken finean zein da alternatiba? Fitxategi, argazki, bideo eta dana dalakoak zeuen gailuan izan beharrean, hauek aitatu eta lainora igo. Horrela, telefonoan izan behar, hau da, zuen gailuen memorian izan beharrean, lainoan sartuta izango dituzue. Beraz, hau ere, alternatiba ederra duzue. Zeuen informazio, artxibo, fitxategi, argazki edo dana dalakoak, lainora igotzea. Eta lainoak plataforma asko dauzkazue pantailan ikusten duzuen moduan. Posta elektronikoa, hau da, zeuen korreo elektronikoa, noizbehinka sartu izan ere zeuen korreo elektroniko barruan mezu asko izan ditzakezuez. Eta askotan mezu horiek artxibo, bideo, argazki eta olako erantzitako gauza askorekin. Beraz, noizbehinka sartu, ikuskatu, txekeatu eta erantzitako fitxategi handiak badauzkazue, zeuen ordenagailuetan deskargatu, zeuen postatik kentzeko. Izan ere askotan, zeuen posta elektronikoan artxibo asko sartu egiten baitira. Berrez, noizbehinka sartu eta zeuen korreo elektronikoan garbiketa egizue badazpada. Azkenean, guztiak eragina dauka sarearen munduan. Fitxategiak ezabatu, gogoratu zeuen mugikorrek olako karpeta bat daukala. Azken finean, ez da galeria ez.
Files dalako karpeta edo normalean gazteleraz mis archivos dalako karpeta topatuko duzue. Bertan, sartu zaitezte izan ere barruan karpeta asko izan ditzakezuez. Adibidez, imaginatu download edo deskargaz karpeta. Askotan, karpeta horretan zeuek deskargatutako artxiboak gelditu egiten dira, geuk jakin gabe, beraz, noizbehinka, mugikor hartu, mis archivos edo olako karpeta hori ikono moduko bat topatuko duzue, hor sartu egin zaitezte eta ikuskatu itzazuez zeuen karpetak. Eta hor fitxategi eta asko badauzkazue, erabiliko ez badituzue, ezabatu itzazue badazpada. Eta horrez gain, betiko garbiketa, zeuen galeriara sartu, argazki galeriara, eta edo artxiboak ezabatu. Hori baino ez, hori normalean askotan egiten dugu. Mendia joan eta gero, argazki hauek soberan dauz guztiak ezabatu. Eta gogoratu, mugikorraren arabera, paperontxiare ustu egin behar duzuen. Beraz, gogoratu, fitxategiak ezabatu. Eskutuko fitxategiak. Hau normalean jendea kafetagunea etorten denean beti ikuskatu egiten dugu. Izan ere, files dalako karpeta horretan, mis archivos dalako karpeta horretan, WhatsApp dalako karpeta izkutua egoten da. Eta WhatsApp karpetaren barruan media dalakoa. Momentu bat. Barkatu, baina zuzenekoan gauz eta jendea sartu egin zait. Gogoratu, WhatsApp karpeta horren moduan media dalako karpetan sartu eta bertan send karpeta topatuko duzue. Baskotan, karpeta horretan zeuek bidalitako artxibo guztiak, hau da, WhatsAppetik bidalitako artxibo guztiak ikuskatu edo ikusiko dituzue. Hauek normalean ez dute zertarako balio, beraz, sartu eta guzti hauek ezabatu. Normalean jendea kafetagunea etortzen danean, hau da egiten dugun lehen gauza. Izan ere bertan, 2, 3, 4 edo 6 giga informazio daukate. Guzti hau, guk bidali duguna denez ezabatu egiten dugu, beraz, izkutuko fitxategiak. Eta lehen, aipatu dizuedan bebai, download edo deskargaz karpeta. Hauek, zeuen mugikorretan gaur betan egin dezakezue. Gauza gehiago, WhatsAppen barruan gauzera, deskarga automatikoak. Jende askori, zeozer bidaltzen diotenean argazki bat esate baterako, egunon, gabon, kaizo zer moduz, gauza guzti hauek, argazki guzti hauek mugikorrean gelditzen zaizkio sartuta, memorian. Izan ere, deskarga automatikoak dalako aukera aktibata duelako. Imaginatu, honena sartu zaitezte WhatsAppean, eta WhatsAppean ezarpenen barruan, hau da, datuak eta biltegiratzea aukeran, deskarga automatikoak aukera topatu eta desaktibatu. Bestela, WhatsAppean jasotzen duzuen guztia, zeuen mugikorrean gordeta geldituko da, eta horrek biltegiratzea bete egiten dau. Beraz, WhatsApparen barruan, ezarpenen barruan, deskarga automatikoak. Gomendio gehiago, sare sozialak. Sare sozialak erabiltzen badituzue, eta zeuen mugikorrek biltegiratze txikia badauka, light edo lite bertsioak erabiltzea gomendagarria da. Hau da, aplikazioa izan beharrean olako akzeso direkto moduko batzuk instalatzen ditugu geure mugikorretan. Hoiek zeintzuk dira light dalako bertsioak. Hau da, aplikazioa izan beharrean olako zuzeneko sarbideak izaten dira. Facebook, Google, Instagram edo dana dalakoa.
Azken finean gauza zera da, imaginatu aplikazioak, Facebooken aplikazioak 600 mega behar dituela, nik sarbidea sortu, hau da, light bertsioa sortu, eta 600 mega behar izan ezkero, 200 edo gitxiago. Beraz gogoratu, light bertsioak ere eskuragai dauzkazuela. Hora adibidez, holako zuzeneko sarbideak, hau da, zeuen mugikorren pantailan, aplikazioaren marrazkitsua izango duzue, gezi bategaz, hori baino ez. Gomendio gehiago. SD txartela erosi eta telefonoan sartu. Horrela, imaginatu, memoria txartela, giga gehiago behar dituzuela, txartela erosi sartu eta aurrera. Ondoren egin beharrekoa zer da, zeuen mugikorreko memoriatik, zeuek nahi dituzuen fitxategiak hautatu, eta SD txartelan sartu, hau da, leku batetik bestera. Horrez gain, zeuen mugikorra ordenagailuari konektatu, eta zeuen mugikorretako argazkiak non ordenagailuan sartu, zuzenean. Hori edo erosezazue USB memoria eta fitxategiak bertan gorde. Gauza da, telefonotik kendu egingo dituzuela bertan gordetzeko. Eta telefonoa erosi behar baduzue gogoratu. Alde batetik, barruko memoria. Begiratu ezazue badazpada, giga kopurua 64, 128 edo 256, eta horrez gain, telefono mugikor berria erosten duzunean, RAM memoria. 4, 6, 8, 12, hori ere ondo. 4tik beti gora. Beraz hau ere kontutan hartu beharrekoa da. Labur bilduz eta pizkanaka gaurko itxaldiagaz amaitzeko. Desinstalatu eta desgaitu erabiltzen ez dituzuen aplikazioak. Deskarga karpeta eta fitxategiak ikuskatu, hau da, zeuen mugikorreko mis archivos talako karpeta. Argazki eta fitxategiak memoria txartelera mugitu, WhatsAppen media karpetako fitxategiak ezabatu, izan ere gogoratu, WhatsAppetik bidalitako gauza guztiak hor gelditzen baitira, eta WhatsAppeko deskarga automatikoak desaktibatu badazpada, bestela hor 1000 argazki izango dituzue. Horrez gain, katxe memoria ezabatu, hau da, zaborra ezabatu, aplikazioen light bertsioak erabili, lainoa erabili, Google Drive, edo Dropbox edo dana dalakoa, zeuen fitxategiak ordenagailuan edo pendra baten gorde, eta gogoratu mugikor berria erosten baduzue, ezaugarriak ikuskatu. Eskerrik asko gaur gugaz egoteagatik, barkatu atxedapena, baina, zuzenekoak badakizue olako gauzak dauzkala. Baina azken finean hitzaldia emateko aukera izan dugu. Gogoratu egin klik eta aldatu txipa eta adi egon zaitezte. Izan ere kafetagunea erronka berriekin baitator egunez egun. Gogoratu sare sozialetan gauz dela, bai X, Facebook, YouTube, Instagram eta dana dalakoetan, eta baita ere zure sarean eta zeuen herriko kafetagunetan. Beraz, ondo izan, egun ona izan dezazuela eta laster arte ondo izan.